Nerea Balda idazleak Azpimarra izeneko eleberri laburra aurkeztu du gaur Donostiako Udal Liburutegian. Azpimarrez beteriko bigarren eskuko liburu bat du abiapuntu lan honek. Nire ezagun batek bigarren eskuko liburu bat erosi zuela eta Haranon aurkitu zuen aurreko jabea bere aspaldiko ezagun bazela. Eta pixkat gertaera hori polita egin zitzaidan, kasualitate hori, eta hortik abiatuta istorio hau sortu zen. Orduan hori neukan, materiala hori neukan, bigarren eskuko liburu bat eta aspaldiko bi ezagun. Orduan, aspaldiko bi ezagun hauek, pertsonaia nagusiak izango dira eleberri honetan, Selva eta Andreu. Kontakizuna Selvarekin abiatu nuen, eta horrek eraman ninduen pixka bat Andreuren gana. Kontakizuna, bi pertsonaien ikuspuntuak tartekatzen dira, bi pertsonaien kontakizunak, eta horrela nolabait osatzen da kontakizun nagusia. Selbak ama izan nahi du, eta baina ez usteko batek, gertaera latz batek erabaki hori zalantzan jarriko dio, eta momentu horretan topo egingo du Andreurekin, eta konturatuko dira baituztela hainbat gauza, partekatzen dituztenak, beldurrak, zalantzak, eta hortik abiatzen da nolabait istorioa. Gaien aldetik, esan behar dut ez nuela buruan inolako gai ala zehazki landu behar nuenik, baina esango nuke gai nagusi bat aipatu beharko banu maitasunak hartzen du garrantzi handia, maitasuna zentzu zabalean, bikote harremanak, baina horrek ekartzen dituen erabakiak, zalantzak, beldurrak, familiaren eragina ere bai, amatasuna, aitatasuna, hola pixka bat izan dira gero idazterakoan horre garrantzia hartu duten gai batzuk. Liburu honekin irabazi nuen irailean Ramiro Pinilla eleberri laburren bosgarren lehiaketa, eta Uxu Errazkinekin egindako lanketa baten ondorioz gaur hemen daukagun emaitza aurkeztu dugu.